Gaueko 10:01 pronostikoak betez, 22:06 gainetik pasa zaio Unai Laso Jon Ander Peñari Donostiako Atano hirugarrenean jokatutako lauterdiko San Fermin torneoko lehen finalerdian, eta honen bestez Bizkarreta Gereniaingoak 2022az geroztik ez zuen torneo honetako finala jokatzerik izan, bada 2026an berriro ere Iruñeako Nafarroa Arena pilotalekuan izango da uztailaren 7an ikusiko dugu ondoren jokatuko duten norgehiagokan arterako baita bere aurkaria. Gogora dezagun, batetik Peñak Larrazabali irabazi ziola joan den astean Sestaon, eta Lasok berriz Jakari, biek ala biek beraz Bizkai aldean lortu zituzten euren garaipenak, eta gaur Gipuzkoan Donostian elkarren aurka izan dira nor baino nor gehiago. Batetik Unai Lasok Jon Mari Ezkurrena izan du botillero, bestetik Jon Ander Peñak ohiko moduan Eneko Labaka Albizturko pilotaria, epaileak Agirrezabal eta Konde izan dira, eta partida hasieratik Unai Lasok aginte makila hartu du. Gainera gaurkoan bereziki erakustaldia ematera irten da Bizkarreta Gereniaingo aurrelaria. Klase guztietako sakeak egin ditu, oso gutxitan atera du txokora, Ormabikoarekin ikusi dugu, hau Lasorekin oizkanpokoa da, ez da ohikoa Unai Laso horrela sakatzen ikustea, bada gaur ikusi dugu, eta erakustaldia ematera irten da, eta lortu du pilotazalea gozaraztea, eta berak ere nik uste kantxan gozatzea lortu duela, eta aldiz kantxan sufritu duena gaur Jon Ander Peña izan da. Orain arte, txapelketa emankorrak izan ditu San Fermin torneoan, 2 urtez jarraian finalean izan da, aurten ere ez du txapelketa makala egin, finalerdietaraino iristea lortu baitu, baina finalerdietan Unai Laso gehiago izan da aipatu dugun moduan. Horrez gain, defentsa ere apartekoa erakutsi du. Lehengo astean Eri Jakaren aurka ez zuen aparteko erakustaldirik eman behar bada Unai Lasok, ez genuen Unai Laso tanto asko amaitzen, tanto ikusgarriak amaitzen ikusi ez, baina gauza bat bai mantendu zuen, eta hori defentsa izan zen. Funtsezkoa da Unai Lasorentzat defentsa ona edukitzea, aurkariei horrela luzarazten baitizkie tantoak, eta horrela ere egiten baitiemin tantoa luzatzen, erresistentzia handiko pilotaria da, hanka biziak ditu Unaik, eta gaurkoan hori erakutsi du. Hainbatetan Peñak txokoan zabalean saiatu da, jokaldiak egiten Peña, baina ez du lortu Unai Lasok guztiak eramaten zituelako, pilota guztiak. Horregatik 12-3 aurreratu da, une kritikoan, benetan kritikoan zen Jon Ander Peña, nondik atera ere etzekiela zebilen, eta gainera hainbatetan pare bat aldiz edo aukera garbiak utsegin ditu. Ez ditu aukera garbi asko eduki, baina eduki dituen apur horiek ez ditu baliatu, gainera zuzenean tantoa egin du, eta gero gainera hainbat sakeren bidez Unai Lasok tanto sorta bat egin du, erabat markagailuan joan egin zaio, bigarren zatian ere berdin joan da, gainera bigarren zatian Unai Lasok erakustaldia ematen jarraitu du, sakearekin nahasten, eta nik uste horre egin diola min. Azkenean, Jon Ander Peña lehenengo Ormabikoaren sake hori ikusi duenean jada non kokatu ere etzekiela ibili da apur bat, eta horrek kezka zalantza sortuko zion, eta horrek tantoan zehar ere eragin du, eta gainera tantoan zehar Unai Laso ikusi dugu, ezker gantxoarekin behar bada ez ditu hainbeste tanto amaitu, baina mozterako garaian eta gainera pilota, Unai Lasoren pilota ezker horman ibiltzen zen, ezker horman bizi sartzen zen, eta hor Peñari naiz eta zenbaitetan ongi defenditu duen askotan kosta egin zaio. Horregatik 18-3 ipini da horretik, hor jada partida erabat, aspaldian hautsi da, baina 18-3ko hori jada bigarren eten aldian, Peñak jada 3 atseden aldiak eskatuta, erabat Lasori partida borobiltzea besterik ez zitzaion geratzen, alaxe izan da, gero beste pare bat tanto egin ditu Peñak, beste 3 tanto barkatu, eta azkenerako aipatu moduan 22-6 amaitu da. Unai Laso gaurkoan erakustaldia eman du, sentsazio oso onak utzi ditu Donostiako Atano hirugarrenean, gainera zalantzak sortu dizki aurkariei, hurrengo partidetarako behar bada binaka Ormabikoko sakeak eta ez dira eraginkorrak izango, baina lauterdian eta bai, eta ikusten da, Unai Laso ere, Dariok, Zabalak, pilotari hauek erabiltzen duten arma hau ere erabiltzen hasi dela, eta gainontzekoek ere erne egon beharko dute Unai Lasoren aurka buruz zein lauterdian jokatzen dutenean.
Jon Ander Peñak berriz, aurrekoan partida ona jokatu zuen, Larrazabalen aurka, gaur gehiago izan da Unai Laso, hasieratik oso maldan gora jarri zaio, asko korapilatu zaio norgehiagoka, eta ondorioz ondoren ez du erreakzionatzeko betarik eduki, hala ere meritu handikoa, Jon Ander Peñaren txabelketa, 3 urtez jarraian San Fermin torneoan final erdietan sartu da, aurreko bietan finala harrapatu du, joan den urtean gainera, eta oraindik ere egungo txapelduna da, baina aurten ez du lortu Unai Lasok lortu gaitu aipatu moduan 2022az geroztik, etzen Nafarrik sartzen, azken hori Unai Laso izan zen, eta oraingoan ere 2026an joan den urtean ez zuen jokatzerik izan gainera Unaik, aurten 2026an Unai Lasok berriro ere San Fermin torneoko lauterdiko finala jokatuko du, aipatu moduan uztailaren 7an Iruñeko Nafarroa Arena pilotalekuan. Aurkari zein izango du? Une batetik bestera hasiko da Altunak eta Zabalak berriro ere Donostiako Atano 3. jokatuko duten norgehiagoka, eta horren analisia partida amaitu bezain laster izango duzu hemen Kirolunean. Gogoratu, Lasoko 22, Peñak 6 Donostian.